Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Idoia Tapia dugu gurekin, arte eszenikoetan, antzerki eta musika arloetan dabilena. Oraintxe Bilbon bizi da, baina Iruñera bisitan etorri behar zenez, gure platora hurbildu da. Ongi etorri, Idoia? Kaixo. Zer moduz? Ondo, bai. Bilbotik etorri berria, ez? Bai, korrikan gainera. Bai. Baina llegatu zara. Bai, puntual. Eta nor zara zu edo nola definitzen zara zu artista moduan? Ze azkenean, hemen ere egona zara, baina zu pertsonalki nola definitzen zara? Bueno, ni... Ez dut askotan nire burua artista bezala definitu. Bale. Batez ere ez naizelako, profesionaltzat, ez daukat nire burua igual profesionaltzat edo oraindik gutxienez edo bai, arlo batzutan igual bai. Orduan, aritzen naiz musika arloan eta antzerkian baita ere. Orain ikaslea naiz, oraindik arte dramatikoa ikasten nago. Eta definituko nuke nire burua, ezakit, ikasketa prozesuan dagoen profesional bat. Bale, noski baiet, bai. Gutxo Gainera batzutan ere ikasketa prozesu hori da eternoa, ez? Bai, eternoa. Bai, hala izan dadila. Eta noiztik hasi zara hor artearen munduan edo... Ze azkenean txikitatik egon zara hor arterekin harremanetan edo... Bai, egia esan bai. Bai, txikitatik nik beti eskolaz kanpo egiten dituen jarduerak eta alakoak besteek kirolak egiten zituzten bitartean, niri zaizkian bat ere gustatzen. Kirolak? Ez. Eta orduan, nik beti egiten dituen gauza artistikoak. Kirolak ere egin izan ditut, baina beti oso gaizki pasa dut, eta beti kirola bazen ere, adibidez egin nuen gimnasia ritmikoa, zela pixka bat gehiago, ezakit, me llamaba más, zerbait artistikoagoa, zirkoa egiten nuen, baita ere, oso txikitatik, auzo etxean, auzotegin, hor Txantrean. Claro, eski Txantrean daude, zirko hor... Bai, badago. Talde nahiko txo, ez? Bai, eske hori... Ainhoa Juanizek eta Bolik sortu zuten eskola, hori, Zirika Zirkus, haiek daukate konpainia eta baita ere eskola, eta orduan, klaseak Txantrean jarri ziren, eta, klaro, Ainhoa Txantrearra da, klaro, eta orduan, hortxe hasi ziren, ezakit, nik uste dut izan zela auzoan gauza berri bat, igual, ez? Erakargarria txikientzako eta hasi ginen talde majo bat, eta hortik, batzuk jarraitu dute, beste bide batzuk hartu ditugu, eta bai, baina orain jarraitzen dute, eta ikasleak izan direnak orain haiekin lanean daude, orduan, bai. Eta gero hori, dantza egin dut betidanik, musika baita ere, musika eskolan egon nintzen, ezakit, halako gauzak beti egin ditut. Orduan, etxean baita ere aita musikaria dut, amaek ere, bere gauzak egiten ditu, eta oso presente egon da beti faranduleoaren mundua, nire etxean, bai. Bale. Eta zenbat urtekin edo erabaki zenuen, hau izango da nire bidea, saiatuko nahi zau, profesionalki egiten, ez? Zer beti dago momentu bat? Bai, nik uste dut izan nuela argi nahiko goiz. Baina ze nik, ez dakit, 3. DBH nengoenean edo, ja izan nuen arte eszenikoen batxillergoaren berri. Bale, alaitzeko batxillergoa, bale. Bai, hori da, eta ja izan nuen horren berri eta nekin hori egin nahi nuela. Eta ja, 4. DBH banekin urren urtean joan nintzela. Gainera, bai. Eta batxillergoa bukatu nuenean,
izan nuen krisis existenzial, malako bat, beti, batxillergoan beti izaten dena, osea, 17 urterekin eskatzen dizute hautatzea zer izan nahi duzun. Eta orduan, ni egon nintzen hor, zalantza hori, uni edo uni ez, niri antzerkia gustatzen zait, baina baita ere, ezakit, antzerti ezagutzen nuen, orain antzertin ikasten nago. Bilboko, ez? Bai, Bilboko, unibertsitatea. bai, arte dramatikoko goi mailako eskola. Eta ezagutzen nuen oso berria zen, orduan, baina nik ez nuen nire buruagai ikusten sarrera froga batzuk egiteko. Vale. No. Zuten prest. Ez, justo antzerkia como tal, zirkoa egin dut eta zirkoan oso antzerkia asko sartzen da eta gauzak egin ditu, baina justo antzerkia zen zerbait pixka bat ez ezaguna niretzako akademikoki, ez? Osea, nik beti egon naiz jendearen aurrean tontakeriak egiten, baina de ahí más ez dakit zer den. Hori da. Eta orduan, kriston, ez dakit, inseguridadea ematen zidan sarrera froga batzuk egitea, cuando yo, nik ez nuen ezagutzen mundu hori, orduan, ikasi nahi badut, zergatik egin behar ditut. Sarrera froga batzuk ni natorri ikastera, claro. Ez dakit ezer, orduan ez nintzen ausartu. Eta azkenean, unibertsitatera joan nintzen. Error. Eta zer ikasi zuen interesgarria? Itzulpengintza. Bale. Bai, hasi nuen itzulpengintza, hizkuntzak betidanik gustatu zaizkit asko, eta frantsesa asko maite dut, eta egon nintzen zalantzan, ez dakit, filologia frantsesa edo itzulpengintza, bukatu nuen hor, egon nintzen bakarrik urte bat, hor Gasteizen, oso ondo, pasa nuen Gasteizen, baina... itzulpengintza... Baina unitik kanpo, unian ez da beste. Bueno, garrantzitsua da ere. Urte sabatiko, hartu zenuen. Bai, gutxi gora bera, bai. Eta orduan, urte horretan ikusi nuenean, oso goiz ikusi nuen, ez nuela hori egin nahi eta antzerkia egin nahi nuela, geratu zitzaidan... Espirita hori. Bai. Eta orduan hasi nintzen bilatzen hori, oraindik ez nintzen ausartzen, antzertik beldurra ematen zidan, ezakit. Eta hasi nintzen bilatzen eskolak, nire baldintza zen hori, sarrera frogarik ez egotea. Bale. Eta orduan Donostiko eskola batekin egin nuen topo, Donostiko arte eszenikoen tailerra, eta bertara joan nintzen, egun batean ate irekien jardunaldi horretara, eta ez dakit zei hilabete izango zen, baina martxoa edo, eta nik martxotik banekien urrengo urtean horre honen nintzela. Eta hortik bai, egin nuen formakuntza hori osoa, eta gero hautatu nuen dantzertin sartzea. Presentitu zinen ez, sarrera froga horiek egiteko. Interesgarria aipatu duzuna, ez dute inorekin oraindik hitz egin hortaz, ez, baina Karo, normalean, gainontzeko graduetara sartzeko edo, ez, dena da, zure notak, ez dakitzer, baina, karo, azkenean sarrera froga bat egitea, eta ingaztetan batzutan kostatzen da, ez? Bai, asko kostatzen da, nik ez nuen nire burua ikusten, nik pentsatzen nuen, nik ez dakit ezer, nik nahi dut zuek niri irakastea. Karo, nik ez dut ezer erakusteko, nik zergatik erakutsi behar dizuet, ez dakit ezer egiten, realmente hori zen nik pentsatzen nuena. Baina ez zen egia, Gero konturatu nintzen, nik uste nuen sarrera froga ziela hau eta bentan ziren hau. Zela, egiten dituzte pixkat ikusteko zein den zure, gutxi gora bera, oso ez dizute asko eskatzen egia da, nahiko, zentzu horretan nahiko, selektiboak izan behar dira, gutxi gora bera perfilak aukeratzen, baina oso modu xumean, ezakit. Bai. Eta gerora konturatu nintzen, 3 urteko formakuntza bat egin da, dantzertiko sarrera frogak egitera joan nintzenean, esan non, batxillergotik atera eta egin ezakeen hau perfectamente. Porque gainera nire inguruko jendea zen batxillergotik etorritako jendea. Sarrera frogetan nire klasekideak. Orduan, ikusi nituen nola aritzen ziren haiek eta esan nuen, Torri behar nintzen lehenago, baina ez naiz. Bueno, baina igual taek eman zizun oinarri bat, ez? Bai, hori zalantzarik gabe, oso ondo pasagan nuen, gainera jende pila ezagutu nuen, Donostiko estena baita ere pixka bat ezagutu nuen, eta oso pozik horregatik, eta bai, nik nabaritzen dut dantzertin beste
bai, beste baldintza batzuekin sartu nintzela, ez? Azkenean, pues, bueno, beste ibilbide batetik, bai. Teknika gaiarekin edo oinarri handia Bai, bai, izan daiteke, bai. Bai, edo gutxienez ezagutza, osea, igual gauzak, bueno, ja ezagunak egiten zitzaizkidan, osea, egia da ni batxilergoa ondoren sartuko banintz dantzertira, todo me sonaría chino, egia da, osea, orduan, bueno, pues alde horretatik ondo egon zen, ze kontzeptua asko ezagutzen dituen, eta, bueno, ja... Ziurtasun puntu hori ere zen euken, ez? Horrein konturatu nahi, ze bizi izan zarela Euskal Herriko hiriburu guztietan. Bueno, Euskal Herriko hiriburu guztietan. Bai, hori da, bai, iparralden izan ezik, bai, Donostin, Gasteizen, Iruñan, claro, eta orain Bilbon, bai. Eta Bilbon zer moduz? Bilbon oso ondo, bai. Bai, sorpresa hartu dut hiri honekin, egia esan, ze... Bueno, ez dakit, aurre iritziak edo, ez dakit, nik... Igual urrunena delako, ez dakit zergatik, baina iruditzen zitzaidan oso gehiegi hiria, ez? Osea, niretzako Iruña oso txikia da, eta Donostik daukan Dartza, ez dakit, Gasteizen, kriston giro polita dago gazten artean, bai, eta Bilbo era como, gehiegi ez ezaguna. Eta orduan, ez zidan arreta deitzen. Baina aurre iritzi guztiak bota dizkit, osea, bai. Ze hiri handi bat da, orduan horrek ere kulturari on egiten dio. Azkenean eskaintza beste bat da, eskaintza handia da, bai antzerkian, musikan, dantzan, arte derretan, arte garaikidea oso zabalduta dago eta asko lantzen da, espazio desberdinak daude. Ezakit, egunero daukazu zerbait egiteko Bilbon kulturalki. Orduan oso pozik alde horretatik baita ere, ze ez bakarrik dantzertin, baizik eta hiri guztian, elikatzen naiz, ez? Claro, hori garrantzitsua da baita ere, non egiten duzun zure ikasketa prozesu hori, ez? Gehien bat arteetan hitz egiten gaudenean, ez? Gero, kanpora atera eta antzerkira joan alizatea, eta antzerki mota pilo bat ikusi alizatea, edo dantza pilo bat, edo duzuna, ez? Ez espazioak dira beharrezkoak, gainera, ze nik adibidez, Iruñan hori asko somatzen, bai, ze badaude espazioak, baina, eta geroz eta gehiago, ez, orain Labarekin, adibidez, eta badoa, ez, nik uste dut ari dela sortzen. Baina, klaro, ni Bilbora joan aurretik nik nabaritzen nuen, bakarrik, Gaiarre, antzerki eskola, eta Baluarte, baina esken nientzako Baluarte eta Gaiarre igual baita ere dira espazioak non ni ez naiz bat sentitzen, ez, edo ez dakit. Eta falta dira, eta bai. Eta orduan Bilbo alde horretatik oso desberdina da, ze gazteentzako gainera oso eskaintza handia dago. Eta gazteek asko egiten dute. Osea, ez dakit adibidez badago Pabellon 6eko konpainia gaztea, aukera dute arte eszenikoetan profesionalizatzeko edo lehen pausua emateko aukera hori ematen du gazte konpainiak, eta halako gauzak oso interesgarriak dira. Osa, aukera duzu Bilbon adibidez zure proiektu txiki bat aurrera eramateko espazioaren batean? Bai, a ber, bilatu beharko nuke ondo, baina badakit existitzen direla espazioak eta gainera laguntza asko ematen dituzte, Arrobia dago adibidez, La Fundición, dela, areto txikiagoak, alako, gero dago Euskalduna, Arriaga, eta alakoak ez, guztioi gustatzen zaigu noiz behinka joatea ikustera gauzak Arriagara eta Euskaldunara, baina beste areto txiki horiek ere eta espazio horiek laguntzen dute zure proiektuak aurrera eramaten, ze azkenean egia da badagoela, ez? Bilbon badago horrela gutxi gora bera monopolioa edo duen bi hiru konpainia edo bai edo espazio edo bueno, ez? Baina azkenean normala da ze antzoki publikoak, Arriaga bezalako toki batek noski askoz garrantzi gehiago dauka, Arrobiak baino, edo La Fundición baino, edo halako espazioak baino. Baina badaude, eta nik uste dut
nahia baldin badago, eta gogoa baldin badago gauzak egiteko, Bilbo tokiona dela proiektuak aurrera eramateko. Ze laguntza asko daude. Interesgarria. Bai. Eta zu baduzu proiekturen bat orain ari zarena? Ba, oraintxe bertan, ni egon naiz komunetik izena duen ikuskizun interdisziplinar batean edo. Bai. Orain justo pixkat gelditu dugu aktibitatea, baina bai, sortu genuen pasaren urtean, izan zen, niri Inigo Saturstegik deitu zidan, laguna da, auzokoa betidanik ezagutzen dut, eta berak beste hainbat gazterekin atzamarka kolektiboa sortu zuen, ilustratzaile eta idazle eta artista ezberdinek sortua, eta liburu bat idatzi zuten, eta poema liburu bat, olerki eta ilustrazio liburu bat. Eta horretatik eman zieten aukera Iruñeko udaleko garaikide zikloan parte hartzeko, eta orduan Inigok deitu zidan, berak gogoa zuen zerbait, poesia errezital bat etzen edo haratago zijoan zerbait egiteko, ez? Eta otu zitzaion egitea bakarrizketa bat. Gero, liburuko poesiak ari bezala erabiliz, bakarrizketa bat sortzea. Eta orduan tartean olerkiak sartzea. Eta orduan hor batu ginen Inigo eta ni, eta gero batu zen bat-bateko orkestra, pila bat dira, baina Jon Celestino, Amets Aranguren, Ibilbediko saxoa, Julen Arbizu, Ander Marino, pila bat dira. Iruñeko musikari, maravillosoak. Fin-finak. Bai, eta bat-bateko orkestra sortu zuten haiek, improvisazioak eta, asko lantzen dute, lan egiten dute irudiekin, testurekin, eta orduan hortik abiatuta eta baita ere Mikel Barberiaren ilustrazioak eta bideoak erabilita, hor sortu genuen zerbait, ez dakit oso ondo oraindik zer den, baina, ikuskizun interdisciplinarra edo... Bai. Disziplinatzen nahazten dituen, ez? Ikuskizun... Bai, farregarria da, niri grazia egiten dit, adibidez musikariek bolo bat daukagunean, esatu dute kontzertua daukagula. Eta niretzat adibidez ez da kontzertua, baina nik beste toki batetik ikusten dut, nino alako hor, antzestera, orduan, niretzako da emanaldia daukat edo ezakit, funzion. Bai, eta haiek, kontzertua daukat, eta... kontzertua, baina... Bada kontzertua, baina baita ere ez da. Orduan da pixkat denetarik, errezital kontzertu antzeslan, bideo... interesgarria, ez? Horrelakoak baita ere izatea, ez? Nik uste hori badagoela baita inertzia bat, ez? Arteak nahaztera, ez? Eta pixka bat, justo zu baino lehenago egon den elkarrizketatua, esan du hori artestatikoak batzutan baterago egon behar garela, ez? Batzutan eta... Bai, baina eski nik uste dut hori baita ere, zerbait naturalki gertatzen den, diot, egia da, orain, igual, elkartzen ari dela gehiago, ikusten dela, biztaz, nahasketa hori... Nabari dela, bai. Gehiago nabari dela, ze musikariak daude eszenatoki gainean antzeslearekin eta proiekzioak eta, komunetik adibidez esaten ari naiz, baina berez, eske arteak, nik uste dut beti izan direla elkarrelikatzen direla, ze antzerkian betidanik egon da musika, egon da dantza, egon da arte plastikoa, adibidez. Orduan, ezakit, nik uste dut betidanik elkarrelikatu direla, baina egia da orain, uste dut mugak difuminatzen ari direla gehiago, ez? Eta askotan gertatzen da, ez?
ikuskizun bat ikustera zoaz, eta igual ezakizu ondo den dantza, den antzerki fisikoa, den... Hori da. Ezakit, teatro gestual, ezakit, osea, difuminatzen da, orduan, bueno, baina hori ere interesgarria da, ze... Bai. Eta gero, baita ere, performance artaren kontzeptua zu landu egin duzu? Performancea, ba, ez, begira. Ez, baina... interesgarria dutzen zait, ze... nik, osea, klasean eman dugu adibidez, akademikoki edo teoriko, ez? Eta konturatu naiz, nik parte hartu izan dudala, konturatu gabe, performanceetan, eta oso kurioso iruditzen zait, ze... ezakit, osea, oso naturalki, ezakit, goratzen dut nola behin, ezakit, eskolarekin eraman gintuzten, gure izan ziguten, antzerkia ikustera goaz. Baina eritzen antzerkia, osea, niretzat ezen antzerkia izan. Izan zen jolas bat moduan, ezakit, izan zen kalean, eta gu ginen parte hartzaileak mobidan, orduan, eta klaro, urteetara konturatu naiz. Hori performance bat zela, ez? Bai, ez dela, baina nik ez dut berez landu mundu horretan asko, ez. Eta, bueno, badago baita ere iritzia performantza guztia dela, osea, izan nuen irakasle bat, ez? Zaten zuena, hori, mesetara joaten zarenean, gertatzen ari dena performance bat dela, ez? Bai, klaro, eske hori esan behar nizun lehen, bai, non dagoen marra hori baita ere, ez? Osea, zer den eta zer ez den, a ber, pues bueno, depende nola hartzen duzun antzerkia, nola ulertzen duzun antzerkia, baita ere nik nire antzesle ikuspegitik, ez? Ze performanza baita ere arte derrekin oso lotuta dago, osea, nik baitut lagunak arte derrak ikasten dituztela eta performantza egin dute nik baino gehiago, osea, nik ez dut egin, hola, nik performance bezala ulertzen dudan, ez? Beste movida, ezakit, simultaneoagoak edo, osea, momentukoagoak edo, ezakit, eta bai, arte derretan asko lantzen da, hori, orduan, pues, claro, zer da, performanza zer da, osea, da arte obra bat, edo, osea, arte plastikoa, edo da arte eszenikoa, nik ezakit oso ondo. Bueno, nik uste, depende zein, ez? Baina denetarik egon daitekeela, ez? Baina, igual Bilbon ere, zuk uste arlo hori jorratzen dela gehiago, igual arte garaikideago bat egiten denez, Iruñan baino? Bai, nik uste dut baietz. Osea, Iruñan, bai, oraindik hori, mundu hori nik uste dut lantzeko dagoela, badago, osea, baita ere Uarte Zentroan adibidez egiten dituzte olako gauza asko, eta baina nik uste dut Bilbon ez dakit badago beste, eske nik beti noa espazioen eta eskaintzaren eta posibilitateen horretara, ez? Osea, azkenean baduzunean aukera egiteko gauzak sortzen dira eta gauzak evoluzionatzen dira beste modu batean. Osea, orduan nik uste dut Bilbo bezalako hiri batean beste era batera evoluzionatu du. Iruñan oraindik ez dena eman edo igual ez dena emango, baina Iruñak baita ere bere propioa dauka, ez? Osea, ez dakit, inauteria izan daiteken bezala, azken aldean, osea, Iruñkokoaren movida horrekin eta Bilbon horrelako gauza folklorikoak eta igual ez daude hainbeste, ez? Osea, hemen beste toki bat da eta beste era batera evoluzionatzen dugu. Noski baietz. Eta zure ideia da gero Iruñera bueltatzea? Karrera bukatu ondoren edo zalantzan zauden? A ber, ez dakit zer gertatuko den nire bizitzarekin, baina egia da, eta nik en parte horregatik hautatu nuen dantzertin ikastea, ze nik momentuz argi daukat ez dudala Euskal Herritik atera nahi. Baina gainera, autua izan da. Ez dudalako nahi edo beldurra ematen dialako kanpora joatea, sino, ostras, apostua egin nahi dudalako hemen antzerkia lantzera eta, bai, azkenean delako, askotan esaten da Madrilera edo Bartzelonara, igual aukera gehiago. Bueno, jende horrein bueltatzen ari da. Claro, eta normala da, ze Madrilen, bai, aukera askoz gehiago daude, baina askoz jende gehiago dago baita ere, orduan, claro, es la boca del lobo, azkenean, ez? Eta Euskal Herrian, antzerkia nahiko gutxi dago, badago, baina konparatuta, uste dut
hemen esplotatu daitekela askoz gehiago eta beharrezkoa dela. Azkenean, antzerkia ez da egon behar bakarrik Madrilen edo bakarrik Bartzelonan, ez? Osea, nik uste dut garrantzitsua dela, ostras, ni hemengoa naiz eta gainera euskalduna naiz eta, euskaraz hitz egiten dut, esan nahi dut. Bai. Eta orduan, gustatuko litzaiake hemengo jendeari baita ere transmititzea hori, ez? Osea, guazen antzerkia egitera hemen, beharrezkoa da antzerkia toki guztietan, orduan. Eta nik inguruko jende gehienak ez daki zer den, ez doa antzerkira jendea. Orduan niretzako oso garrantzitsua da nire inguruko jendeak nik egiten dudana ezagutzea. Claro. Gainera hori da politena, ez? Azkenean, zuestan estrategia baten gainean zautenen eta hor zure jendea dagoenean, ez? Azkenean. Bai, baina ez baitere, ez bakarrik konpromisoagatik edo, ez hori. Osea, como de, ostras, etorri dira nahi dutelako, ezakit. Eta nire apostua da, erakustea jendeari, nire inguruko jendeari, que el teatro mola. Eta antzerkiak dituen onura horiek zure jendearekin konpartitu behar izatea. Eta antzerkia ez dela zeozer kultoa edo jende dotorearentzako gauza edo, denetariko antzerkia dago eta ni gaztea naiz eta ni nire gaztetasunetik egiten dut antzerkia. Ez beste inondik. Eta ni gazte naizen bezala, zuek nire kuadrillakoek baita ere ulertu dezakezuenik bezala, ez? Orduan, nik horrela ulertzen dut, eta batez ere, hori, esan dudana. Nik apostua egin nahi dut Euskal Herrian geratzeko, ze uste dut beharrezkoa dela eta posible dela. Zeintzuk dira zuretzat arte eszenikoak edo, ze gainera zu musikan ibili zaren, eta arte eszenikoak duten onurak gizartearentzat? Asko. Ez dakit ez da nondik hasi, hasteko nik uste dut dela pedagogia egiteko beste modu bat. Beste modu bat, hainbat modu daude, hau da beste bat, jazta. Gero entretenimenduan niri iruditzen zait, baita ere, supergarrantzitsua, bai. Oso garrantzitsua, niri asko gustatzen zait antzerkitik negarrez irtetea edo hausnarketa eginez irtetea, baina baita ere gustatzen zait barre egitea, bai, eta hori asko disfrutatzen dut, orduan hori oso garrantzitsua da baita ere, eta baita ere, niri, ez dakit, arte eszenikoek daukaten zerbait da zuzeneko movida, ez? Dela, de tu a tu, ni nago egiten hemen hau zuretzat, oraintxe bertan, eta beste inork, hemen ez dagoen norbaitek ez du ikusiko gaur egiten ari nahi zen. Eta konexio hori gertzen dira, azkenean konexio bat dago, publiko eta artisten artean, zuzeneko horretan. Bai, eta gainera publikoa, ematen du, igual publikoa ez da konstiente daukan pisuaz. Bai. Ze berez, zu eszenatoki batean gainean zaudenean nabaritzen duzu dena. Nik gutxienez, igual baita ere espazioan arabera eta ez, baina nabaritzen duzu publikoaren feedback eta ez da hitzez izan behar, ze publikoak normalean ez du hitz egiten, ez, baina nabaritzen da giroan. Eta orduan badakizu zer funtzionatzen duen, zer zenolako konexioa egin duzun. Eta hori ez bakarrik antzesten, musikan ere bai gertatzen da, zuzeneko kontzertuetan eta gertatzen da. Eta hor dagoen konexio, momentuko konexio hori da brutala eta bakarra, bai. Eta zein izan dituzun esperientzien artean, horrela ezakit gehiengo garatzen duzuna edo zerbaitengatik berezia izan dena? Zuzeneko esperientzietan? Musikaren arloan, adibidez, lehenengo aldiz egin nuenean kontzertu bat Eskabidanekin. Eskabidanen parte bezala, nik aurretik ere igo nintzen oltzaraiekin eta, baina Eskabidaneko parte bezala egin nuen lehenengo kontzertua, izan zen brutala, oraindik da, bai, pentsatzen dut, ez nahi zain urduri egon inoiz, benetan. Eta gero hori oso berezia izan zen, bai. Non izan zen? Totemen, Iruñan etxean. Eta zeratik izan zen berezia, lehenengo aldi hori zelako edo? Zegolako, azteko zegolako... Lehenengo aldiak beti dira berezia, bai, total, baina azteko
nik uste dut izan zela oso polita giroa, osea, kontzertuko giroa bera zen, osea, etxeko jende guztia, lagun guztiak, osea, denak, eske denak, osea, eta estatzagunak ere bai, baina hor zegoen mundu guztia. Osea, nik inoiz ez dut batu hainbeste jende nire inguruan, bai, osea, nik egiten nuen zerbaitengatik hor momentuan batuta, ez? Osea, nire familia, nire lagunak, nire... Ez konta baten modukoa, baina... Bai, hori da. Papera firmatu da, Bai, hori da, bai, totalmente, bai. Eta zeuden denak, eta zeuden, ez zeuden elkarrekin, baina zeuden elkarrekin, eta zen maravilloso hori ikustea, bai. Eta, bueno, antzerki arloan oraindik ez dut izan nik uste... Bai, bueno, asko disfrutatu duen Iruinkokoa. Me lo pasé teta. Iruinkokoa, lehenengo aldiz egin zenean, Iruñeko jauteri berria. Ni koko beltzan izan nintzen, antzestu egin nuen, plazara irten nintzen, antzesle bezala, ez dantzari bezala, zen ni ere dantzari izan naiz, bai, Iruña taldean, urte askoz, eta, karo, horra atera nintzen, lehen aldiz, folklorearen munduan, baina antzesten. Osea, batean, ja, zen beste rollo bat, bai, eta izan zen, bai. Osea, bai, plaza erdian jende pila bat egon zen gainera, nik ez duen espera inbesteko arraskasta izango zuenik, osea, pum, osea, bai, eta oso divertigarria izan zen, ze egun horretan izan nintzen, eski nahi nuena, osea, bai, ze kalejiran irten ginen gainera lehenengo eta koko beltzek daukaten izaera, hori, basati hori eta biurri hori, eta egin genezakin nahi genuena, osea, eske, izan zen egotea, osea, paraiso batean edo, ez dakite, como, ez dakit, distopia batetan bezala, izan zen Iruñetik paseiatu erridikuloa egiten, baina eske, a nadie, osea, nos daba igual. Osea, jo que sé, pues igual bapatean estafeta erdian lurrera bota eta bueltak ematen hasi eta hori ez dut egingo inoiz. Ez que baitaren nik uste hori dela antzerkiak daukan, antzesle hontzat daukan gauzarik oso superinteresgarri bat, ez? Azkena izan zaitezkela zu ezaren, baina baita ere zaren, ez? Azkenean gu gara, baina, karo, idoia asko daude, itxaso asko daude, ez? Eta zual izan zara nahi duzun hori, baina ez duzu gizartearen juizio hori, ez? Zure gaina, ze antzestera izaren, ez? Bai, dago hor, como... Escape puntu. Bai, como una brecha, bai. Hori, bai, total. Eta gainera, niretzako zen maravillosoa, txikitan pentsatzen nuenean, zer izan nahi duzu, joder, antzesle baldin banaiz, izan naiteke nahi dudana. Ya está? Osea, niretzako ez dago besterik. Bai, total, bai. Eta gainera, beste azaletan jartzea eta beste, osea, zuk gorrotu dituzun... Pertsonen azaletan. Bai, eta edo sekula izango etzinen zerbaiten azalean, edo oso interesgarria da, eta ikasten da pila bat. Bai. Empatia supergarrantzitsua da antzerkian. Bai. Eta esan behar nizula, noiz ospatuko dira berriro inauteri hauek aurten edo ospatuko dira, ze egoera horiek? Suposatzen dut gauza batzuk bai eta beste batzuk ez, ez? Osea, ez dakit, imaginatzen dut, ez dakit zeintzuk izango neurriak, osea, ez dakit, baina, ostras, nik uste dut badaudela gauzak egin daitezkela. Bai. Ze, eske, asuntu guzti hau, ez? Arte eszenikoen mundu honetan nahiko gogor, ez? Bai. Eragin du, eta ez dakit zure kasuan, gainera baita ere ikasten, ez? Bai. Izango zen zaila, ez? Nahiko gogorra, bai, osea, oso arraro, oso arrotza egiten da. Antzerki bezalako asignatura baten, hor maskarillarekin. Maskarillarekin, osea, ni gainera, eske nabaritzen dut, ohitu naizela maskarillarekin antzestera, eta kentzen dudanean, osea, batzutan, mea kosa. Bai, biluzte sentitzen zara, ez? Bai. Ze irakasleek inoiz ez naute ikusi antzesten maskarillarik gabe. Inoiz ez? Hasi zinenetik? Ez, osea, dantzertin hasi nintzenetik, ez? Claro, dantzertin 2020an hasi nintzen, orduan ja maskarilla jarrita zagoen. Orduan, claro, oraingo irakasleek, eta nire kidek... Gero kalean, ez? Bai, nire kidek, osea... Bueno, eske nire kideak dira nire nahi arrebak bezala orduan. Bai ikusi naute eta bai antzestu dugu maskarillarik gabe, baina klasean
ez naute ikusi, orduan, irakasle baten aurrean maskaria kendu behar dudanean edo, osea, ez dela gertatu oraindik, baina pentsatzen dut, ui, ez. Claro. Osea, me sale esconderme detrás. Claro, bai. Interesgarria. Bai, a ver, noiz kentzen digute, osea, ni nago ja... Bai, bueno, nik uste hau, bueno, arte zenikoetan ez dakit, baina orokorrean, bueno, aurrera dijoala, eta... Bai, osea, gutxinaka eta gainera, osea, beste formatu batzuk baita ere agertu dira, eta ezagutzen ez genituen beste formatu batzuk, eta interesgarria izan da baita ere, adibidez, osea, orain musikara pasata. Bai. Claro, pasaren urteko kontzertu guztiak egin ditugu... Online, ez? Azkenean. Bueno, batzuk bai online, egia da, eta beste batzuk, osea, diot, eserita, eta... Formatu txikiago batean, ez? Formatu txikiago batean, osea, eskabidean bezalako talde batek, osea... Claro, guk, hasieran esaten genuen, ostras, nola izango dira gure kontzertuak jendea eserita. Osea, ez? Bai, claro, oso dantzagarria da, gure musika azkenean da oso, ez? Eta esaten genuen, jode, pues a ver, eta izan da un descubrimiento, egia esan, ze... Bai, a ver, niri jendea dantzan ikustea asko gustatzen zait, eta bas, esaten bai duzu erabakitzea bat edo bestea, pues obviamente nahiago jendea dantzan egotea, ez? Baina izan da beste, eman dizkigu beste... Perspektiba batzuk edo lan egiteko modu batzuk. Bai, eta arrakala batzuk ireki dituz, ez genituenak ezagutzen, eta adibidez eman digu aukera arte estenik, beste, disiplina batzuk sartzeko, adibidez dantza eta antzerkia baita ere, egin genuen nahi zentzako egin genuen kontzertuan sartu genituen dantzariak eta antzesle bat. Eta orduan, ja, bueno, beste zera batzelako, ez? Jendea eserita egoteak eskatzen zuen... Bai, beste zerbait. Beste zerbait, bai. Beste, ez dakit, ikusgarriagoa edo, bisualki zerbait desberdina. Eta orduan, bueno, baita ere izan zen polita hori deskubritzea. Gure musikarekin baita ere alako gauzak egin daitezkela. Krisiak ekartzen dituen aukera horiek, ez? Bai. Txormena beti hor lantzen. Bai, saiatzen gara. Bai, ez dugu besterik, ez? Hori, bai, total. Bestela ja, ez dakit zer izango litzateke gutaz. Eta etorkizunera begira nola edo non ikusten zara? Antzerki munduan gehiago, musika munduan, pixkat biak uztartzen, beste zerbaitetan? Ez dakit zer gertatuko den, nik orain egia da gustatuko litzaidakeela gehiago zentratzea edo antzerkian, ez? Baina baita ere musika alde batera utzi gabe, osea... Bueno, nik ez ditut musika ikasketa... Profesionalak edo askorik, ez? Osea, txikitan musika eskolan egon nintzen eta abesten dut gustatzen zaidalako, eta jazta, ez? Baina, bai, egia da nik, azkenean horretarako, ni antzerkirako ikasten nago, ez? Gehi, profesionalki horretan... Bai, lanbide horretan, ez? Bai, baina musika beti egongo da presente nire bizitzan, eta bestea, eta bai. Eta biak uztartu bat baditut, asko zobe. Zuretzat, formakuntza izatea garrantzitsua da artista batentzat? Bai, eta gainera etengabekoa, etengabe. Lehen hitz egin dugun hori, ez? Bai, eta ez formakuntza, formakuntza ez da izan behar modu espezifiko batean, formala edo akademikoa edo hori da, azkenean, bueno, egin behar den bizkat tramite bat, nik horrela bizi dut. Baina formakuntza, formakuntza dena, kultura kontsumitzea formatzea da, nire ustez, kontzertuetara joatea, antzerkiak ikustea, dena da museotara joatea, denak elikatzen zaitu eta denak formatzen zaitu, nik uste. Orduan, ez bada modu formal batean, beti zaude ikasten, beti. Eta badakit ekarri duzula zertxo bait, gure platoa hor nitzeko. Bai. Ikuste orain dena momentu egokia ateratzeko. Bueno, ni erotu naiz pixka bat pentsatzen ze objektu edo ze nire artea representatzen zuen zerbait ekarri behar nuenean, eta bueno, ez dut topatu. Ez dut topatu, ze, klaro, nik nahi nuen topatu bi gauzak musika eta antzerkia edo uztartzen zituen zerbait, ez? Eta ez dut topatu. Ez dakit, momentuz nire txan ez dut argituta orduan. Zu zara objektua, ez? Bai, hori da. Hemen utziko zaitugu. Eta orduan, ni nahi zenez objektua, ekarri ditut argazki batzuk.
nire argazki batzuk, bueno, ez dakit, erakutsi behar ditu. Bai, Osea, egun berdinekoak dira. Naiz ni, bueno, mendian, basoan, ezakit, harri batean igota, tontakeriak egiten. Basikamente. Zure esentzian. Bai, eta orduan, eske gainera harria da, osea, eske ezakit ikusten den, baina, bueno, harria da, hola, karratua da, oso, da, nahiko eszenatoki. Nire ustez, ez? Orduan, bueno, gurasoek betidanik esan didate, txikitan gustatzen zitzaidala pila bat jende aurrean jartzea, da igual, dantzan, abesten, tontoaren egiten... Zerbaiten gainera igotzea. Bai, zerbaiten gainera igotzea eta jendeak ni begiratzea. Horre, eroso zen. Marabila, bai, txikitatik, pues horregatik. Gertan zaizu, juergan ateratzen zarenean gauzen gainera igotzea gustatzen zaizula? Pues fíjate, ez... Hori ez hainbeste, baina, bueno, tontoaren egiten dut, bai, osea, lurrean, baina egiten dut. Lurra da zen ere Bai. Ez, baina hori, eta horregatik ekarritut argazki hauek, nik uste dut dela, bueno, ni eszenatoki baten gainean, berdin du zer egiten, ez? Eta berdin du non, ez? Bai, eta berdin du non, hori da, baina ni holtzaren gainean. Ze guai. Ba, primeran, jarri alituzu nahi duzun lekuan, hementxe. Zagit non, igual bakarra jarriko dut, edo zer. Hementxe. Primeran. Ai. Igual zirrikitu hori probestu. Zein? Hori. Hala ze. Hori zango zaitugu. Hemen goaz gure platoa hornitzen. Ja. Ze ondo. Eta azkeneko alderatxoa, ja, zuia utziko zaitugu pakean. Baina hemen daukagu arte eszenikoak sos, ze azkenean, bueno, pues pasa dugun krisi honengatik eta baita ere, bueno, pues industria honek daukan ez egonkortasun hori edo, pues azkenean beti gaudelako hor alerta, ez? Baina zer jarriko zenuke sos orde, zer jarriko zenuke arte eszenikoak zer? Mezu positiboa goren bat edo... Ez dakit, jarriko nuke arte eszenikoak edonon. Edonon. Bai. Edonon espazialki? Edo edonon? Edonon. Espazialki, eski berdin zait, osea... Edozein tokitan literalki. Edozein tokitan, bai. Interesgarria izango izateke, ni, bueno, bizi izan naiz Edinburgon eta Edinburgon zegoen festival bat eta hor bai zeudela arte eszenikoak edonon. Osea, kaldetik, bai, hilabete oso batean zehar, hemen San Ferminak bezala, pues han, hilabete oso batean zehar, baina dena artearekin, antzerkiarekin gehien bat, bueno, lotuta, ez? Eta hori bai zen, bai, tabernetan, elizetan, kalean... Edonon, etxean, berdin du, fikastetxean, toki guztietan. Toki guztietan, bai. Ojalá. Ba, mezu horrekin geratuko gara. Mila esker etortzeagatik. Eta zorte hon proiektu guztietan. Eskerrik asko.